Kaixo, arratsaldeon, ongi etorri berrikuntzen webinarrera. Hasi aurretik gustatuko litzaiguke konprobatzea ondo entzuten dela, ondo ikusten dezuela, osea que mesedez eskatu behar dizuegu txatetik idazteko dena primeran entzuten eta ikusten dela. Gure lankideak Eneko eta Gorka arratsaldeon atzean daude eta esango digute zer erantzuten dezuen. Eta bitartean agian Unai goazen gure burua aurkeztera, ez? Bai, ez da, esan dezun bezala Maia, ni Unai naiz, eta nik egunerokotasunen aholkularitza lan egiten dut ikastetxe ezberdinetan, eta formakuntzatre arduratzen naiz. Eta zu? Ni zu esandakoa bezala, ez? Amaia naiz eta inoa ematen egiten dut lan, aholkularitza egiten. Eta gaur gonbidatu gaituzte berrikuntzen webinarrera eta egia esan, ilusionatuta gaude, ez? Ze azkenean, zuekin berrikuntza hauek partekatzea beti ondo dago, ez? Orduan, zein izango da formakuntzaren helburu nagusia? Gaur, hurrengo ikasturtera begira egongo dien berrikuntzen inguruan arituko gea, eta egondako aldaketen zergatia pixka bat azalduko dizuegu, ez? Dakizuen bezala, gu editorial bat gea, 2017an jaio zana, eta urtero hainbat aldaketa egiten eta produktuan bilakaera bat egonda, baina egia da orain arte ez degula olako buelta potenterik eman produktuari, ez? Orduan, pena merezi du olako webinar bat egitea, zuei ondo asaltzeko, ze berrikuntzak izango ditugun hurrengo ikasturtera begira. Oida, eta gaurko formakuntza, gaurko webinarra egongo da 3 zatitan banatuta. Lehenik eta behin ikusiko dugu zergatik inditu dugun aldaketa hauek, nondik datozen aldaketa hauek. Ondoren ikusiko dugu aldaketa hauen helburu zein izango den, eta gero aldaketa beata jungo gehi. Ikusiko dugu ze aldaketa inditugun. Ados? Orduan, guazen ikustea, zergatik, nondik, ze aldaketa inditugu, zergatik inditugu aldaketa hauek. 3 arrazoi nagusi ditugu aldaketa hauek ikenak. Alde batetik, didaktikan ikerketa ezberdinek iten jungea, beste alde batetik ere bai, barne hausnarketak izan ditugu aldaketa hauek ite aldea, eta beste alde batetik ere bai, kontutan euki ditugu zuek emandako feedbackak. Orduan, ikerketai daukionez, dakizuen bezala guk talde bat daukeu, ikerketa talde bat daukeu, eta ikerketa ezberdinek iten ditugu. Horrez gain ere bai, matematikan didaktikako doktore ezberdinekin, pedagogo ezberdinekin, hezkuntza munduko erreferente ezberdinekin ere bai, erlazioa handia daukeu eta beraekin ere bai konbertsazio hizketaldi pilo bat eduki ditugu. Orduan, hau izango litzake arrazoietako bat. Bestetako bat, guk barne hausnarketa dexente eduki ditugu. Amaia, zuk eta biok egunerokotasunen saiok ematen ditugu, eta ikusten dugu ere bai, saio bat bukatzen duguren, gure arten ere hitz egiten dugu, eta adierazten dugu, nik hemen hau txertatuko nuke, edo hau ikusten dut, edo beste hau. Eta hori izan da ere bai, beste arrazoietako bat. Eta azkenik, nola ez, bai zuen feedbacka. Azken finean, zuek feedbacka ematen diguzue, gu bilerata juten geanen, baino baitare egunerokotasunen saio bat iken dezuenen, saio amaieran jartzen dezue, hau gustatu zait, edo hau etzai gustatu, hauek hartu deu zerrenda guzti eta jungea banan-bana ikusten zuek emandako feedback hauek. Beti ere, eta uste eta garrantzitsua edala, beti ere gure oinarri hori, matematikan didaktikako oinarri hori eta pedagogia hori aldatu gabe. Guretzat ezinbestekoa da ematen diguzuen feedbacka, baino gure oinarri hori aldatu gabe. Guztiz. Eta hemen eskerrak eman behar dizkizuegu, ze azkenean asko izan zeate zuen iritzia partekatu dezuenak gurekin, ez? Eta feedbacka bidali dezuenak, eta benetan oso lagungarria egiten zaigula gero ondoren etorkizun baten olako aldaketak egiteko, ez? Orduan, gupion partez, mila esker. Oida, orduan, hasi aurretik ere bai, eta adierazi aurretik zeintzuk dien gure helburuk, beste gai bat atean nahi genuen. Dakizuen bezala gu matematikako proposamen bat geha, eta ikerketa ezberdinekin ditugu, eta ikerketa ezberdinek aztertu ditugu. Eta hor ikusten genuen, ikerketek adierazten digute, proposamen batek oso eragin murritze daukela emaitzetan, ikaslek dituzten emaitza akademikotan. Hor, noski, zerbait eragiten do, baino emaitzetan dauken eragine oso murritze da. Zerk eragiten digu? Alderdi ezberdinek daude eragiten dutenak. Testuingurue, ikaslek duten testuingurue, maila sozioekonomikoa, eta batez ere implementazioa. Azken finean zuek zeate, hemen protagonistak zuek zeate saiok aurrea eramango dituzuenak, eta ezinbestekoa da implementazio egoki bat ikia, ondo formakuntzatuta egotea, eta baitare proposamenakin bat joatea. Orduan, besterik gabe ere bai nahi genizuena adierazi da, ez
guk aldaketak ditugu, baina honek ez du nahi adierazi, bueno, guain pildorita magiko bat emango dizuegunik, ezta? Zuek jarraituko dezue izaten protagonistak gelan eta zuek zeate ikaslek ezautzen dituzuenak. Orduan, guazen ja lehenengo Esklusibarekin. bai, ezta? Aldaketak ikusten jutea, eta lehenengo aldaketa da, ja ikusten duzu, ez dauket ez esplikatu beharrik, izen aldatu diogu. Ez diogu, Amaiak lehen esaten zon bestela editorial bat gea eta Inoamat deitzen jarraituko dugu, baino alderdi kurrikularrari, produktu kurrikularrari izen propio bat eman nahi izan diogu. Zeatik, azken finean guk ikertu iken dugu, ebaluazio erramintak ere bai ditugu, formakuntzak ematen ditugu, eta ere bai daukeu alderdi kurrikularraz arduratzen den produktu bat, ezta? Orduan, produktu honi, LH-ko produktu honi Nexus deitu diogu. Zeatik deitu diogu Nexus? Latinez, nexo dalako, nahi dolako adierazi loturak. Orduan, guretzako dakizuen bezala loturak matematiken barnen ezinbestekok die. Eta hori dela eta beste jakin dezazuen, izen hau jarri dugu. Horrez gain, ikusiko dezuen bezala, kuadernok itxuraz aldatu indie. Bai? Antzekok die, jarraituko dezue eukitzen 3 kuaderno laborategiko, abenturetako kuaderno bat, eta gida bat ere bai. Kasu honetan, orain arte zenituzten 2 gida, zenituzten abenturetako gida bat eta laborategiko gida bat. Kasu honetan zer indeu, dena bateratu eta eukiko dezue gida bakarra. Laborategia eta abenturetako ikasleen kuadernok kantitate aldetik berdinek izango die, laborategia 3, abenturak bat, baina gida bakarra izango dezu eta bertan izango dezu dena. Ados? Horrez gain, kontraporta da atzekaldeko, kuaderno atzekaldeko zati ere bai aldatu inde. Hor informazio ezberdin eukiko dezue familiei bideratuta. Zertako, familiek jakin dezaten, eta Amaia, guretzat talezuk esaten zenun oso garrantzitsu edala, ere bai familiek konektatuta eotea, presentzia hori eukitzea. Eta horretarako informazio ezberdinen jarri deu, familiek jakin dezaten zen lanketa egiten egin. Gelan, eta horrez gain, ere bai QR bat eukiko dute, jakin alizateko informazio hori. Webgunera bideratuko dira, Oso ondo. Eta berrikuntzekin jarraitu nahi, aurten lehen hezkuntzako produktua sakonki aztertu dugu eta erabaki behar izan dugu zer aldatu, zer ez aldatu, ez? Eta, proposamen horien artean, 5 atal hauek azpimarratu nahiko genituzke, bai? Bat da kontsolidazioa, bai? Ikasleen barneratze prozesu hori, ez? Bestea da, aniztasunari erantzun bat ematea, ez? Ikasle guztiongana iristeko gai izatea. Bestea da, familiaren komunitatea, lehen aipatu duguna, ez? Familia proposamenaren parte izatea. Gero datuak gehiago eta hobeto neurtzeko gai izatea, hau ebaluazioarekin oso lotuta dijoan zerbait da. Eta azkenik, ikerketaren alderdia guretzat hain importantea dana, ez? Azkenean egiten dugu guztia, eta inkluso berrikuntzak barne, evidentzietan babestuta eta oinarrituta daude, ez? Orduan hori ere aipatzea importantea da, orduan. Egia da, hemendik bereziki edo arreta gehien ipiniko dugu kontsolidazioan. Azkenean, egin ditugun berrikuntza guztiak lotuta daude kontsolidazioarekin, bai? Orduan, horren beste aipatu behar dugunez, formakuntzan zehar kontsolidazio hitza, goazen pixkat definitzera zer den kontsolidazioa, ez? Kontsolidazioa zer izango da? Azkenean, kontzeptu bat sakontasunean olertzen dezunean, eta hau, azkartasunarekin edo arintasunarekin egiteko gaianean, ez? Adibidez, egiten ari naizen hori ondo eta sakon ulertzen dudanean eta modu arin batean egiteko gai naizenean, konsolidatzen nahi naiz, ez? Oida, adibidez taulekin, ez da, Maia? Nik taulak ulertu ditzaket, jakin dezaket zer dan biderketa bat, baina gero askotan galdetzen diguzue. Ikaslek taulak azkar jakiteko gaitasuna joki behar dute, azkar adierazi behar dizkigute. Eta gure erantzuna da, baiet. Ez da, importantea da noski, taulak deduzitzeko gaitasun hori ukitzea, baina gero arintasuna ere beharko da. Bai, orduan, kontsolidazioa izango zen hori, ulermenaren eta arintasunaren arteko batura. Bai, eta askotan, Inoamaten honen inguruan hitz egin izan dugu. Ze importantea da, egiten ari garen hori ondo ulertzea, ez? Material manipulagarriaren bitartez, ez? Baina gero, beste alderdi hori arintasuna ere beharko da azken kontsolidazio puntu hortara iritsi ahal izateko. Orduan, hau ja definituta dago, zer ikusiko dugu formakuntzan zehar? Formakuntzaren egitura hau izango da, 4 atal ezberdinetan banatuko da, bai? Bat izango da proposamenaren egitura, eta bertan ja horreratzen dizuet aldaketa desente daudela, bai? Gero laborategiaren bilakaera,
Ondoren, abenturen bilakaera eta amaituko dugu ebaluazioarekin. Bai, hor ebaluazioa, badakigu gehien inporta zaizuena dela, hor jarri dugu azkena, esateko, aguantatzen duen amaiera. Vale. Orduan, ze aldaketa egongo dira proposamenaren egituran? Bueno, orain arte ez dakit buruan dakazuen, baino saioak laborategiaren barruan, 3 hilabeteka antolatzen ziren, abenturetan berdin, baina hemendik aurrera atalka antolatuko dira. Bai, zehazki 6 atal ezberdin egongo dira. Lehenengo 2 atalak lehenengo hiruhilekoarekin lotuta egongo dira, 3. eta 4. atalak 2. hiruhilekoarekin, eta 5. eta 6. atala 3. hiruhilekoarekin. Eta aprobetxatu nahi dut esateko, hemen ikusiko dituzuen irudiak euskaratuta ez daudela. Bai? Oraindik, produktua egiteke dagoenez, oraindik ez dizkigute pasa, irudi guztiak euskaratuta, baino egongo dira. Itzulketa falta da, eta orduan, hor sentitzen deula nahi genizuen adierazi, eta horregatik daudela irudik gazteleraz edo ingelesez zenbait momentutan. Hori da. Orduan, 6 atal egongo dira. Bale, atal bakoitzaren barruan 5 modulo ezberdin egongo dira. Lehenengo 4 moduloak ezagutzaren eraikuntza hortara bideratuta egongo dira. Bai? Eta 5. modulo horretan formakuntza ebaluazio formatibo bat egingo dugu. Bai? Ebaluaziorako bideratuta egongo da. Bai? Orduan, zer egongo da modulo bakoitzean? Betidanik egin duguna, ez? Ebaluazioko 2 saio, abenturazko erronka bat eta atlas matematikoko saio bat. Bai, orain arte egin dugun berdina. Orduan, goazen pixka bat errepasatera, 6 atal ezberdin egongo dira, atal bakoitzaren barruan 5 modulo, lehenengo 4 moduloak ezagutzaren eraikuntza hortara bideratuko dugu, eta 5. modulo hori ebaluazio formatibora bideratuko dugu. Bai, orain sakonduko dugu pixka gehiago ebaluazio hortan. Zenik esan dut ebaluazio dut genula itzengo, eta ja sigea. Eta ja sigea ebaluazioaren inguruan hitz egiten. Bai, bale, zer edukiko dugu lehenengo atalaren hasieran edo atal bakoitzaren hasieran. Ikaskuntza helburuak edukiko ditugu. Bai, zuek ere jakiteko atal bakoitzean zerrekin topatuko zeaten, ez? Helburu aldetik zer helburu lortu beharko dituzuen, eta gero ere eduki aldetik ze eduki landu beharko ditugun atal osoan zehar. Bai, izango dituzue kapsula formatibo batzuk, eta bertan informazio guztia aukiko dizue. Bai, ze estrategia beharko ditugun, ez? Orduan hori, ere nik uste dut ondo etorriko zaizuela, ikuspegi global bat eukitzeko atal bakoitzena, ez? Orduan hori alde batetik, gero. Abenturekin zer gertatuko da. Bueno, ja, abisatzen dizuet abenturen egitura ja guztiz aldatuko dela, bai? Hemendik aurrera abenturak gaika antolatuko ditugu. Bale, zergatik aldaketa hau? Askotan komentatu izan diguzuelako, ez? Zuen sentsazioa batzutan dela, ikasleak ez dutela guztiz kontsolidatzen. Edo, gai batzuk gelditzen diela pixkat zintzilik, ero barneratu gabe, ez? Orduan, erabaki dugu azkenean, atal bakoitzaren barruan, lantzen ditugun abentura horiek, gai berdinokoak edo eduki berdina izatea, ez? Adibidez, lehenengo atalean irudilauak landu behar baditugu, irudilauak lantzea, lehenengo moduloan, 2. 3. eta 4. Bai? Eta honek ere lagunduko dizue gero, ebaluazio formatibo horretan, ez? Jariakortasun hori lagunduko dizue gero, ebaluatzerakoan erresago egiteko, bai ikaslentzako, bai zuentzat ere. Bai? Azken finen, kontsolidazioako oso baliagarri izango da, ez da, Maia? Eta baita ere gero hobeto ebaluatu alizat. Hori da, bale. Orduan, zer egingo dugu edo zelako aldaketak gauzatu ditugu ebaluazioan. Gogoratu lehen komentatu dizue dela, 5. modulo hori bideratuko dugula ebaluaziora. Bai, orduan, ni egia da ez naizela horrenbeste sakonduko, gero ja unai sartuko da gehiago, baina azalduko dizuet pixka bat azaletik zerrekin aurkituko zeaten, bai? 4 laukitxo ikuste dituzue irudian, orduan lehenengo laukian laborategiko saio normal bat emango dizue, 2. laukitxo horretan proba batzuk sortu ditugu, bale? Proba horietan ebaluatuko da aurreko 4 modulo horietan landutako laborategiko eta abenturazko jarduerak, bai? Eta azkenean hau egin dugu, hori, izateko momentu hori ebaluaziorako, bai? 3. laukitxo horietan atlas matematikoko saio normal bat emango dizue, eta 4. laukitxoan izango da laborategiko saio bat elkarrizketarik gabe, bai? Eta holako saio motak edukiko dituzue 10 multiploak diren saio guztitan, bai?
Zergatik egin dugu hau? Zergatik ez dago elkarrizketarik? Azkenean, devoluzio hori egin ahal izateko, ez? Irakasleek momentu bat eukitzeko ikasleei devoluzio hori egiteko, ez? Eta hau askotan komentatu izan diguzu, jo, eske ez dut momentu bat topatzen, feedback hori emateko, ez? Eta uste dugu, aukera ona izan daitekela azken bi, atlas matematikoko saio hortan, eta ondoren praktika autonomoagoa den saio horietan, devoluzio momentu hori izatea, bai? Hortaz, lehenengo saioa izango da laborategikoa, bigarrena jungo da probaitea bideratuta, eta azkeneko bik izango die oso saio autonomok, proba horren devoluzio hau eman ahal izateko. Hori da. Bale, ze aldaketa aukiko ditugu laborategian? Bai, bueno, laborategian aldaketa desente egin ditugu, eta aldaketa nabarinetako bat izango da algoritmoi dagokiena. Algoritmoa berdin lantzen jarraituko dugu, baina ikusiko dugu, bai? Ikusten duzuen bezala eta dakizuen bezala algoritmoa lantzen deunen CRA modeloa erabiltzen dugu, esateako batuketa baten, hasten gea material manipulagarria erabiliz eta pixkanaka abstrakzio maila igotzen jutekea. Zein izan behar da edo, zein izan behar da kasu honetan berrikuntza? Gure helburua izango behar da, askoz ere akonpainamendu gehiago egotea, abstrakzio maila honetan. Pixo hundia jarri behar deulako ere bai, azken fase hontara iriste horta. Hau da, algoritmo trinkora iristeari garrantzia hundia emango dio. Beti ere, pixo hundia jarriz ulermenen. Eta horretarako zer egin ditugu, jarduera gehiago jarri, eta jarduera horietan ere bai, aholku gehiago jarri zuei, hontan lagundu ahal izateko. Bale, orduan adibidea nahi dizuegu jarri, hemen, ikusten dezuen bezala hau erregistroko jarduera bat da. Ikusten dezu 27 nik, ja bista dauket gehuta okerrako, hola ikusten baina zuena, nahola hor pantalla bidatzen, bale? Orduan, 7 ikusten dugu 15 dala, ezta? Eta nik zer egiten dut, 15 hori hartzen dut ezkerro hortan dauketen, ezkerreko eragiketan daukedan 15 hori hartzen dut, eta ikusiko dezue, ondoen ja daukogula konpaktatu, berriro 27 gehi 28, eta ikusten dut 15ko 10 nola pasatzen den goruntza. Hau zertarako erabiltzen dugu, trantsizio hau eman ahal izateko, eta lagundu ahal izateko ikaslei trantsizio hau iken. Eta aldi beren, ondo ulertu dezaten iken nahi diela. Guretzat ezinbestekoa da, trantsizio hau ematea, eta ikaslek algoritmo trinko hontara iristea, baina horren aurretik, bai oso garrantzitsua da, kontzeptu guztik ondo ulertzea. Ez bali badituzte kontzeptu ulertzen, ezin deu pauso hau eman. Hortaz, errepikatzen dut, guk zeringo dizuegu jarduera gehiago eskaini ontarako, trantsizio hau emateko, eta aldi beren ere bai, aholku gehiago eskaini. Horrez baina bai, Appletetan, Applet berri bat edukiko dezue. Aplikazioan Applet berri bat edukiko dezue. Eta hemen jarri dizuegu bideo bat ikusi ahal izateko nola funtzionatzen don Applet honek. Orduan, ikusten dezue hemen daukegula, 128 gehi 340. Eta ikaslea hasten da algoritmo trinkoa egiten, 8 gehi 4, 12, eramana bat, eta egiten du 1 gehi 2 gehi 5, papaten 9, akatsa egin do, 8 izan eta 9 jarri do. Zer ingo dio algoritmok? Laguntza, atzera pauso bat emango do, eta laguntza eskainiko dio. Zeingo ditu, unitate guztik elkartuko ditu, 12 arte iritsiko da, eta hor zer ingo do, 12 dauketenez, zer ingo do, 10 elkartuko ditut, jarriko dut, 10ko bat, barratxo bat, eta adieraziko diogu ikasleari barratxoi dala eramana. Eta eraman hori ez dala bat, baizik eta 10 dala. Errepikatzen dut berriro, guretzat hemen garrantzitsua izango dana da, bai, algoritmo trinko honetara iristea, baino iritsi ahal izateko aurrez ondo ulertzea batuketa kontzeptu guzti. Biderketakin kasu honetan berdin gertatuko da. Ez nahi sartuko hemen ikusten duzu beste adibide bat, azten geha laukizutzen eredutik, eta pixkanaka trantsizio hau ematen dugu algoritmo trinkonea iritsi arte. Bai, egia da, olako jarduerak askotan, edo hainbat momentutan praktikatzen ditugula, ez? Baina momentu gehiago ezarri ditugu, algoritmo hortara heldu ahal izateko. Aldaketa hori da. Bagenitun, baina momentu eta jarduera gehiago jarri ditugu, onta bideratuta. Hori da. Horrez gaine bai, pentsamendu kritikoi garrantzia handia eman diogu. Eta jarri ditugu jarduera gehiago ere bai, ikaslek pentsatzeko aukera hau eduki dezan, kritikok izan daitezen. Esateako, nik amaia, esaten baizut zuri, zukingo bazenu oain 1001 ken lau, erabiliko zenuke kenketa hau iteko algoritmo vertikala? Ez, seguruenik ez. Erabiliko nuke saltoen estrategia. Zeatik?
eraman piloa daudelako eta erainkorragoa delako bestea. Bai, ez da, azken Bai. finean, nik kenketa egiten badet vertikalen ditut eraman pila bat, eta Claro. bai, ni tamaiak iten deu, hau prestantza da, bai. Baina iten deu, prestatu inez bagenu ez dela, baina, bueno, ez, azken finean zer da, ikasle gaitasun euki behar do, kritikotasun hori eukitzeko, eta esateko, bale, algoritmoik oberena, edo, kasu honetan, efikazena, izango da, jauzi bidezkoa, hau Guztiz. egiteko. Mhm. Orduan, hau alde batetik jarduera gehiago jarriko ditugu, hau landu ahal izateko. Eta beste alde batetik ere bai, estrategia eraginkor eta trinkota iritsi ahal izateko praktika gehiago ezarri dugu. Hor ikusten duzue, adibidez, guk pantailatzen daukeu, eta hor ikusten duzue nola daukun zatiketa bat, nun ikasleke bazten don, izugarrizko listadoa jarriz, ezta, hemen ikasle batzuk egongo dira hau egiten dutenak, gure helburue pixkanaka zein izango da, trinkora iristen jutzea. Eta ahalik eta trinkona egitea, ahalik eta murritzen egitea. Hortara bideratutako jarduerak ere bai edukiko dituzue. Eta algoritmo trinkoaren berrikuntzaz gain nahi, beste berrikuntza batzuk izango ditugu gidan bertan, bai? Lehenengoa izango da, gida didaktikoetan aholku formatibo gehiago gehituko ditugula. Eta gehiago esaten dut, bazeudelako, bai? Aholku formatiboak baditugu gidan, ez? Baina konturatu gea hainbat momentutan edo hauen beharra ikusi dugu hainbat momentutan, ez? Adibidez, irudian ikusten duzuen adibide hortan, saltoen estrategiarekin ikusi dugu ikasle batzuen joera dela beti estrategia berdina erabiltzea, ez? Adibidez hemen, 10etik pasatzearen estrategia askotan erabiltze dute, baino aldiz, salto handi bat egitearena eta gero salto txiki bat egitearena ez dute horren beste erabiltzen. Orduan erabaki dugu aholku formatibo bat jarriko dugula, gela kudeatze hortan laguntzeko, Bai. ez? Laguntzeko intentzioarekin. Adibide oso garbile da, batzuk esaten zenun bezala, 5.089, ni pasa Hori da. naiteke 10etik, baina zalda askoz ere errexagoa 5 gehiaunikia eta ken bat. Justiz. Ez? Aholku mota hauetan ere bai gehiago zentratuko gara, eta beste mota batzutan Beste ere mota bai. batzutakoak ere egongo dira. Hori da, beste berrikuntza bat da, hasierako saioen etiketaje bat egingo dugula. Hasierako saioak badakizue aurrez deitzen ziela beroketak, orain deitzen dira aireratzea, ez? Orduan, 3 aireratze mota ezberdin izango ditugu, bai? Bat izango da aktibazioarena, hau da, aurre ezagutzak aktibatzea, eta hau noiz erabiliko dugu? Imaginatu, biko taula landu behar dugula, ez? Biko taula lantzeko aurrez, binakako batuketa hori landuko dut, jarduera baten bitartez, ez? Hori izango zen aurre ezagutza bat, ez? Edo adibidez, batu baino lehen, zer dator aurrez zenbaketa, ez? Nik ezin dut batzen ikasi, zenbatzen jakin gabe. Orduan, aurre ezagutzetara joko dugu, bai? Olako aktibazio bat egiteko. Bai, hori izango zen, aireratzearen, aireratzen mota bat, bai? Beste mota bat izango da hasierako urratsa, bai? Eta hau da lur baxuko jarduerak, horrela ditzen diegu, bai? Eta hemen, honen ideia izango da, ikasle guztiak parte hartu ahal izatea, eta beroketa moduko bat izango da, ez? Bai, izango da pixkat, berotzen hasteko edo, harira jun baino lehen, pixkat berotzeko, Bai, bai? aniztasunari arreta hori jarri ahal Hori da, izateko eta bai. ikasleen gehiengoa hasi dadin jarduera honekin eta parte hartzeko aukera eduki dezan. Hori da. Eta azken mota izango zen, aurretik landutako eduki bat berriz ere ikustea, bai? Eta eduki hau ez du zertan edo normalean ez du izango loturarik saioan bertan landuko den edukiarekin. Zergatik egiten dugu etiketaje hau? Azkenean zuek ere pixkat kontziente izateko eta gela barruan erabakiak hartu ahal izateko modu libre baten, ez? Imaginatu, 3. motatako hasierako saio hori egiten dezuela, ez? Eduki bat berreskuratzearena. Agian denbora gehiago egon nahi zeate, jakinda hori lantzen dela, ez? Edo agian hasierako urratsa arintasunez egin nahi dezue, zuek erabaki ahal izateko modu kritiko baten, zer egin nahi dezue eta nola antolatu nahi dezuen dena. Honekingo digure bai helikoi altasun hau egotea, nik landu ditut adibidez biderketa taulak lehen esaten genura ez da, zenbait saiotan naiz eta adibidez biderketa taulak ez landu, igual lehenengo zati honetan, lehenengo beroketa honetan, zer ingo deu? Tartetxo bat utzi, hau berreskuratu ahal izateko. Hori da.
Bai. Eta gero egoera testuinguratuen repaso bat egin dugu, bai, eta bueno, Karpentek aipatzen dituen tipologia guztiak bertan genitun ala ez konprobatu dugu eta ez genitunak txertatu ditugu, bale? Eta amaitzeko berrikuntzekin edo laborategiaren berrikuntza hauekin gideen moldaketa bat egin dugu. Orain arte gidan agertzen zen informazioa eta diapositibetan agertzen zana ez zetorren bat. Bai, orduan egin duguna izan da, dana berdin-berdin ipini. Bai, orduan hemendik aurrera irakurtzen dezuenean gida, bertan diapositiba eta gida berdina izango da. Claro, honek albidetuko dio azken finean ez da Amaia irakaslei hobeto jarraitu ahal izatea saioa prestatzen nahi dane. Hori da helburua, guztiz. Bale, ondo, guazen orain ikustera abenturen bilakaera. Bai. Aldaketa daude. Lehen hasi gehaia pildoratxo batzuk, hor pildorita batzuk sartzen, baina guazen ikustea ze aldaketa dauden. Lehen Amaiak esaten zon bezala. Lehen, zuek ze zailtasun zenituztela adierazten zeniguten. Alde batetik esaten zeniguten. Zailtasun asko zenituztela kontsolidazio hontan. Zeatik, igual iten genuen lehenengo saioan lantzen genuen abentura bat, nun lehen esaten genuen irudi lauek lantzen genitun, eta 6. saiora arte ez ginen bueltatzen. Oain zerrin deu, hau gertatu ez dadin, zerrin deu. Inditugunak da, eduki berdineko abenturak pilatu modulo hauetan, hobeto esan da, zati hauetan, atal hauetan. Orduan, atal bakoitzen edukiko dituzue irudi laueko esateako abenturak. Orduan, nik lehenengo saio abenturena, bigarrena, hirugarrena eta laugarrena izango die irudi lauen abenturak. Eta aldaketa hauek unai izango ditugu lehenengo mailatik 6. mailara. Hori da. Vale. Horrez gain ere bai. Honek asko atzea, bueltatu, esan eza Amaia, honek asko lagunduko digu ebaluazioan, esaten zen igutelako. Esken ikiten de saio bat abenturetakoa, eta gero saio hori bakarrikin da nola ebaluatuko dut. Kontsolidazio hau ematek, lau saio hauek jarraien hilek, askoz ere gehiago baliatuko nau, nik ebaluazio hau itera. Bale? Orduan haure bai oso baliagarri izan. Bai, eta gero abenturak gaika antolatzearena horrek ez du esan nahi helikoidaltasun horrekin jarraituko ez degunik, ez? Modu helikoidal batean lantzen jarraituko dugu, baino egia da, agian lehenengo atalean geometria lantzen badegu, lotura bat izango dugu, gero 4. atalean lantzen dugun geometria horrekin, ez? Edo inkluso lehenengo atalean geometria lantzen badegu eta 2. atalean neurria, horrekin ere lotura mota bat egin dezakegu, zen neurriarekin geometria landu dezakegu. Hori da, nik adibidez lehenengo atalen geometria lantzen dut, 3. ere bai, baina naiz eta 2. atalen neurria landu, neurrian ere bai jongo die geometriarekin lotutako zenbait edukin lanketak. Orduan, helikoidaltasuna jarraituko dago. Horrez gain, zuek adierazten zeniguten arduraik handina zen, erronkak oso luzek iten zitzaizkizuela. Abenturak oso luzek iten zitzaizkizuela. De hecho, zuek bidali dizkiguztuen feedbacketan, saioen feedbacketan, gehien errepikatu dana, hoixe izan da. Oso luzea da abentura. Orduan, hau konpondu ahal izateko zerrin deu. Abenturak laburtu ditugu. Eta orain, helburue da abenturak laburxego kitea eta zuen saio naturaletan abentura hauek iteko gaitasun hau eukitzea edo inahal izatea. Horrez gain ere bai, gidetako lexikoa asko simplifikatu deu. Asko erresagoa jarri deu, zuentzat ere bai saiok prestatzea erresagoa izan dadin. Eta horrez gain, ikaskuntzan helburuk asko esplizitatu ditugu. Aldaketa guzti hauek emango die 3. mailatik 6. mailara. Zergatik, oso simplea. Lehenengo eta 2. mailan, jada aldaketak emantzielako dala 3 kurtso. Eta ikusten deulako oso bat doala eta jada aldaketa hauek ingenitxoa. Horrez gain de, kuaderno bat hartzen badeu, eta hemen bainen nizuela erakutsi, adibidez, gaur egun dauken kuadernoa, zuek hemen ikusten badezue, kuaderno hau, kuaderno zatirik gehiena dao bideratuta irudietara, eta ez horren beste matematiketara. Zer nahi deu orain kuaderno berriekin ikusten balin badituzue kuadernoak hor txertatuta dituzuenak, askoz ere gehiago daude bideratuta matematiketara. Eta matematikak lekua handigoa dauke nolabait esan da. Horrez gaine bai, saioko aurrea egiten goazen einen, askoz ere erresagoa izango da kuaderno hauekin, lotura hauek itea eta jarraipena ematea. Guk gelan egiten deuna eta kuadernoan daukeuna askoz ere lotutago dagoelako. Eta horrez gain, ikusten dezuen bezala, hemen
daukeu orrialde bat zurin, beti ukitzen dugu. Abenturako orrialde bat, irudiekin, eta beste bat zurin. Orain zer indeu, orain indeuna izan da, orrialde zuri hau kendu indeu, eta orrialde zuri hauetan jarri deuna izan da, proba diagnostiko ezberdinek, herrialde eta komunidade autonomo ezberdinetako hemen txertatu. Zertako ikaslek modu autonomogo baten, saio hauek aurrea ematen jurnalizateko eta praktikatu alizateko. Gainare bai, hor ikusten dezuen bezala, helburuk ere bai, hobeto finkatutago daude. Zuek ere bai ikusteko, zehazki zer landuko dezuen eta ikaslek ere argiko edukitzeko. Orduan, hauek die, hemen ikusten dituzue, hauek izango die, bigarren orrialden egongo dien proba hauek, proba diagnostiko hauek. Hemen ikusten dituzue, eta hau printzipioz daude pentsatuta, modu autonomogo baten ikeko, eta hori da, azkeneko zatin ikeko, ikaslek, modu autonomo eta individual baten. Hau gero guk, irakasle bezala, kudeatu dezakegun nahi deun bezala. Hori da. Eta abenturen itxierari dagokionez, Unai, 3 itxiera mota ezberdin egongo dira, bai? Bat da, bateratze lana, hartu oharra eta ulertu aldut. Goazen ikustera bateratze lana zerren, hitzak esaten duen bezala, izango da momentu bat taldekatzeak egiteko, ez? Eta, saioan zehar gertatu den hori, pixka bat ikasleekin, lankideekin komentatzeko, ez? Izango da hausnarketa momentu bat arrazoitzeko, eta, hitz egiteko gelan zehar gertatutakoaz, bai? Ondoren dago hartu oharra, eta hartu oharran zer egingo dugu, notak hartu, ez? Bertan saioan zehar ikasitako hori teorizatuko dugu pixkat, eta nota ezberdinak hartuko ditugu ikusten dezuen paper hortan, imaginatu adibide hortan, simetria axiala lantzen nahi dira, jasoko dituzten informazio hori paper horretara jungo da. Eta izango da, purka-purko, oharrak hartzen juteko, eta teoria bertan izateko. Hemen puntu garrantzitsu bat. Ez dugu jarriko teoria eta gero jar saioain baizik eta saioan zehar eraikitzen jungo gea, kontzeptu guzti hauek eta behin eraiki ditugula, hemen trasladatuko ditugu, hemen islatuko ditugu. Eta honek zertako balioko digu, adibidez, ni praktika digitala egiten nahi naiz, ez naiz gogoratzen zer dan simetria axiala, nik ikasle bezala hartu dezaket eta begiratu dezaket. Edo beste saio bat iken nahi naizenen, naiz ondo gogoratzen, eta behin ja eraiki detela momentu hartu dezaket ikusteko teoria txikia. Guztiz, eta oso ondo dator errebisatzeko pixka bat ikasitakoa. Oseak hori izango da bigarren itxiera, eta azkenengoa ulertu aldut. Eta hau da, Unaik azaldutakoa bigarren orrialde hortan, autonomia ezberdine froga diagnostikoak bertan txertatuko dira, eta izango da momentu bat autoebaluaziorako, gehiago praktikatzeko, praktika estra bat izango da, eta horiek izango dira, 3 itxiera ezberdinak. Guazen orain, ebaluazioaren bilakararekin, azkenengo puntuarekin, amaierara, bai. Ez amaierara, iritsi gehan ebaluazioa. Bai. Orduan, ebaluazioa dagokionez, ze aldaketa inditu. Esaten genuen bezala, jarri izazu, Amaia, esaten genuen bezala, azkeneko moduloa egongo da bideratuta guztiz ebaluazioa. Izango diela saio, lehenengo saioa egongo da bideratuta laborategiko saio normal batitia, bigarren saioan proba bat ingo deu, eta 3. saioa izango da praktika digitala egiteko, eta 4. saioa laborategiko saio bat izango da, nun ikaslek askoz autonomogok izango dien. Zergatik elkarrizketak enduko deulako, eta ikaslek zentratuko dielako ia osotasunen saion zehar erregistroan. Orduan, honek ze ahalbidetuko digu, bigarren saioan proba jartzea, eta 3. eta 4. saioan nik ikaslei feedbacka ematea. Orduan, hor ikusten dituzue zenbait proba, bale? Pasatzen badeu, hemen ikusi ahal izango ditugu probak diela, batzutan edukiko ditugu denetariko probak. Zenbakien laborategiko edukietara bideratuta daudenak, esateako zenbaketa eta kalkula, hemen adibidez biderketak ditugu, edo abenturetako edukien ebaluazioare bai egiteko aukera izango. Horrez gain, esaten genuen bezala, 3. eta 4. saio horietan, ebaluazio formatibo bat sustatzea bideratuko ditugu. 3. eta 4. saio hauek. Zer helburukin, eta hemen jarri dizuegu, taula bat zuek ebaluazio formatibo hau modu esplizito baten iteko eta hontan lagundu ahal izateko. Hasteko, ezkerreka aldeen jarri dizuegu, hau euskeraz izango dezuen oski, baina zeakatz posible aldituzten inikaslek, bale?
Bestalde, akats hauetatik zer interpretatu dezakegun guk irakasle bezala, ja, pixka bat ezkerrea juten gehan, Eta hirugarren zati horretan ikusi ahal izango duzue nik irakasle bezala nola aldiedan lagundu. Orduan, hirugarren eta laugarren saio hauek oso baliagarrik izango die ikasleek modu autonomo baten lanketa egiteko, praktikatu ahal izateko, eta nik bideratuko ditut saiok gehiago feedback hau ematea eta ebaluazio ezigarri hau landu ahal izatea ikasleekin. Guztiz. Eta orain bai, ja amaitzeko, goazen pixkat hitz egitera etxean egiteko ariketa gehigarrien inguruan. Hau, egia da aurreko ikasturtean berrikuntza bat izan zala, ez? Fitxa hauek erabiltzen ditugu, etxean praktika extra hori izateko, 5-10 minututan egiteko pentsatuta daude, eta noski beti lotuta dijoaz, saio gelan egindako saioarekin, ez? Orduan, familiek jarretuko dute izaten QR bat, nun deskargatu edo eskaneatzearakoan izango dituzten emaitza guztiak, ez? Eta hortaz aparte, eskaneatzen dutenean izango dute, pixkat informazio edo alderdi teoriko hori edo alderdi didaktiko hori, ez? Askotan ezagutzen ez dutena, normala den bezala, zelako estrategiak lantzen ditugun, ez? Edo, pixkat arrazoiketa hori, ez? Zergatik erabiltzen ditugu estrategia horiek. Azken finean, ez? Esaten zenun bezala, lagunduko die adierazteako garaien. Hau, nik edo nola inbehar dut, eta zergatik inbehar dut modu honetara. Hori da, bai. Eta hemen berrikuntza bakarra da, aurten hori txantilloi fisikoan eukiko dugula, bai? Orduan, erosi nahi izatekotan, eskuragarri izango ezue, bai? Baina berdin mantentzen da digitalki, bai? Eta hemen, hau izango zen guztia, ez du nahi? Hemen amaitzen dugu. Baina, jun aurretik gauzatu nahi dizuegu eskatu. Vale? Daukegu hemen kodigo QR bat, nun halko dezuen baloratu gaurko formakuntza. Guri egia esan, feedback hau jasotzea oso ondo datorkigu, baten bat mugikorretik ere bai sartu balin bada eta mugikorretik ikusten nahi balin bazeate formakuntza, oain txatetik gure lankidek bialduko dizuen linka. Eta link horretan sartu zaitezkete, izango da minutu bat, oso azkarra, benetan eskertzen dizuegu pila bat hemen sartzea eta zuen balorazio jartzea. Eta pixkat hori, ez da, Maia? Hori izango guztia. Mila esker. Mila esker eta hurrengo arte. Hale ba, aio. Agur.